Kaixo, gaur dut azken eguna. Irati garazitik gorantz ekin diot etapari. Hasieratik egin dezadan konfesio txiki bat, bidaia ez dut guztiz amaituko eta gaur etxera itzultzen naiz. Agenda kontuak. Bidaiaren plangintza zurruna prestatu nuen duela hilabete pasatxo. Akatxetarako marginik gabe. Akatxaditzean itxu izan ditekeen arren. Akaso aurre ikuspen optimistegia neukan, inolako marginik gabekoa, eta bidaia batean edo zer gertatu daiteke, baita paradisu tropikal batean eguzki hartzera basoaz ere. Iratiko oianean zehar gorantz joan naiz. Laku baten albotik pasatzeko errepidea gurutzatu dut, eta berriz aldapan gora. Mendiaren beste magaletik. Baztango etapan plangintza zapustean, banekien ezingo nuela zazpi bidaia saio bakarrean amaitu. Bihar Peiok hegazkin bat hartu beharra dauka eta. Egunaren hasieran zirimiri apur bat egin du. Ezer gutxi, baina jo, nolako haize zakarra dagoen gainkaldeetan. Aldapangora joan naiz, eta halako batean, urrunean ikusi ditute gorrezko etxola eder batzuk. Ara, Iratiko txaletak dira barren. Egi xuria izeneko mendian barrena banatuta daude etxola hauek, eta harrizko bidea jarraituz errepideraino iritsi naiz. Han ziren zain, Peio eta Iñaki. Ordura arte GR-10 bidetik joan naiz, baina hor agur esan diot. Pirinioak ziarkatzen dituen bide honek bagargi leporantz jarraitzen du ekialdera, errepidetik. Eta nik hegoaldera hartu dut, gorantz doan errepidean zehar. Errepidean gore ekin diot eta minutu gutxiren ostean horra saldu da gaur igo nahi nuen mendia, hori. Zazpi bideiko seigarren tontorra da hori, Zuberoako gailurra. Inoiz ikusi gabea neukan alde honetatik eta ikaragarri elegantea iruditu zait. Duela hiruzpalau egun zurituta ikusi genuen, baina jada joan zaio elurra. Justu igo behar dudan ertzean haize dezente egongo dela aurre ikusten nuen. Ikusten dudanak baieztatu dizkit susmoak. Haizeak bultzatuko ninduke amildegirantz. Eta bakarrik joan da, ez daukat inolako gogorik. Urduri jartzen nau, arrisku horrek. Birritan igota nago hori da, Iturzaeta edo Larraineko lepotik. Ezagutzen dut igoera. Baina hemendik ez dut ezagutzen eta ez ezaguna zaigun horri errespetua diogun horietakoan ez. Hilerria eroiz betea dago, eta ez daukat bertan amaitzeko presarik. Gainera, zazpi bidaia ez diar dut egiten nire mugak aurkitzeko. Ulertzen du zenbait personak euren mugak aurkitzeko interesa izatea. Jakinanik neuk ere ezagutu nahiko nuke lan non den nire muga, baina esperimentuetan hasteko gogorik ez daukat. Ze esperimentua gaizki irteten bada, ez nuke ordainetan orban berri bat izatea nahi nire buruan. Mugak nun ditudan jakiteko esperimentatzeak presio bat izan dezake, eta ni ez nago prest hori ordaintzeko. Odeizu gainatik jaitsi eta bere alaberriz marka zuri gorriak, baina oraingo honetan GR-12 ibilbidea. Euskal Herriko ibilbidea delakoa da GR-12 hau, eta jada egin dut topo berarekin beste etapa batzuetan. Baiara estu eta eder batean behera joan naiz, bidea jarraitzen. Baiara honen behekaldean, Ibarrondoa izeneko txabolen albotik pasa eta eskuinerantz bira egin du bideak. Hasieran basoa izan da. Orbelez osaturiko nire alfombra gorri propioa. Pare bat Luisi ikusi ditut eta txikixa marra sentitu naiz, harripuska horien parean.
Lasterrantxean, errekasto batekin egin dut topo, bide zabala atzean utzi eta bide zidorrean gorantz jarraitu dut. Hori mendiaren magaleti joan naiz, berez nahiko behetik. Punturik gorenenean, hori tontorra baino ia 500 metro beherago nengoen, baina hala ere ikuspegi ederrak izan ditut iratiko oian erantz. Sarriantxean joan naiz geratzen eta ingurura begiratzen, basotik irten osteko ikuspegiarekin asko gozatu dut, eta pentsatzen egonez ez dagoela mendi tontorra zapaldu beharrik ikuspegiaz eta bideaz gozatzeko. Eta hori dio, Euskal Herrietako 7 tontor garaienak lotzean nahi dituen hartaburu honek, eh? Tontorrak badu zentzua. Eta nahiago nuke gaur hori da igotzea, baina zen tokatzen. Eta pozik nago, ala ere, egun ederra izaten ari naizelako. Iturzaeta aldera, Larraineko mendatera iristen ari naizela, egon naiz pentsatzen ea noiz amaitu ahal izango dudan bidaia. Ez dago erraxa. Agendek ez dute laguntzen, 2022an ezingo da izan. Lastima, edo ez, perspektiba kontua. Ze orain ez amaitzeak, aukera berri bat sortu dit. 7 bidaia bakarrik amaitu beharrean, konpainian amaitzeko aukera daukatoren. Eta bidaiaren lehen etapan nioen moduan, bakarrik arinago joan arren, konpainian urrunago iritsiko naiz. Gaur apenas izan dira, 17 bat kilometro eta 1200 metro positiboko desnibela. 7 bidaia amaitzeko, 40 kilometro eskas eta azken bitontorrak soilik falta zaizkit. Ea noiz egiten dituen. Bitartean, lasai-lasai eseri naiz hori magalean urrunera begira. Ez dakizue nolako poza daukadan. Batetik gaur nire nesken gana noalako, bingoan. Eta bestetik oso zorionekoa naizelako. Bidai hau luxu bat izan da. Opari handi bat egin diot nire buruari. Opari berekoi bat, nire buruaren zat denbora izateak berekoitik asko duelako. Eta denbora, horixe da aberastasunik handiena. Osasuna, natura, toki hauek, hizkuntza, kultura, familia, lagunak, dirua, bai, ikaragarri baloratzen ditut. Baina aberastasunik handiena denbora da. Norberari denbora hau oparitu ahal izatea. Eskerrik asko, bidaia honen lehen zatian onaino nirekin etortzeagatik. Bigarren zati bat egongo da, bertan elkar ikusi dezagun. Aio, besarkada estu bat.